Kaixo nere supertxiki eta superfamiliak zer moduz gaude? Gaur urtarriek 7, batzuk jada Gabon oporretatikan eskolan hasi zeate edo laizter hasiko zeate. Goazen ikustea zertan hobe dezakegun gaur gure eguna. Nigan konfiantza osoa daukat. Noski baietz nola ez. Guk barrutik indartsuak sentitu behar geha. Zergatik? Aurretik izan ditugun erronkak gainditu ditugulako. Bai, ni jada ez naiz iazko itziar zuetzara. Iazkoa ez duela 2 edo 3 urtekoa. Hobeagoa zea, erronka gainditu dituzulako. Eta helburuen atzetik joaterakoan oso importantea da, konfiantza osoz joatea, sinistuz lortuko duzula. Beraz, praktikan jarri eguneroko konfiantza.